Kaixo lagunok! Kaixo! Hemen da hirugarren eta azken bustialdia! Oporrak ate joka ditugula iratz, nik ez dutu da guztian oean eta gaixorik pasan. Ez kexatze, Elmo, eguzki beroan lehortu, kolorea hartu eta atxeden hartzeko desiatzen dago ni. Hemen, atxenik hartuko ez duen bakarra euskara izan dadila. Hori da, horretarako gaude gu hemen. Mingainak blaitu eta euskaraz bustitzen laguntzeko. Eta zuek, prestaudete, basar dadila kareta! Esan dugun moduan, ikasturteko azken saio izango dago, baina Blaitu klubeko atariare martxan egongo da. Ekainaren amaieratik aurrerain, aisialdian euskaraz gozatzeko proposamenak izango dituzute gure webgunean. Sartu eta ibili ikuskutxeatzen. Musika zelaia talan ere berrikuntzak ditugu, ezta? Bai, hori da, ikus dezagun! Kaixo lagunok! Kaixo! Musikaz Blai honetara berrikuntza baten berri ematera gatoz. Eta bide batez zuei laguntza eskatzera. Blaitu klubak zuen euskarazko abesti kutxunenekin playlist bat sortu nahi du, Spotify aplikazioan. Udarako porretan hondartzan, zein kanpinean gure playlista entzutera gonbidatzen zaituzten. Horretarako papertxoa banatuko dizuegu. Hor, zuen abesti gustokoena jarriko duzute eta ikastolako sarreran utziko egun kaxan sartuko duzute. Bi baldintza daude abestia ontzat hartzeko. Bata, euskaraz izatea, eta bestea abestiak mezu desegokirik ez izatea. Blaitu klubak musika estilo guztiak maite ditu, denak dira ongi etorriak. Baina Malen, beste sorpresa bat ere badugu, ezta? Bai, sortzen dugun playlista Madalenetan jarriko dugu, Herriola gunean. Hori da, gu jarriko diogu soinu banda Herriola gunean. Badakizute, parte hartu. Ea nolako playlista sortzen dugun. Agur! Bai, ideia mundiala, eskerrik asko bikote. Bai, nila da, zinaiz nira bestiko txuna zein izango den pentsatzen. Bueno, eta orain, irri egiteko momentua, txistirria! Bai! Urrengo Ainar! Kaixo, egunon, zer daukazu? Hemen ukitzen manaiz mina dakat, hemen ukitzen manaiz mina da. Hemen ukitzen manaiz mina dakat, zer dakat, doktore? Behatza utxika! Aio! Zau, izan da gure txistea. Jaimito, zergatik egiten duzute bide berdea? Ez dakit. Egun batean, Jaimitoren eskolan, beraien irakasleak esan zien bihar alkatea zetorrela. Eta esan zien, bira umeok, bihar alkatea dator. Kotxetik jaisten denean hasi dena. Ueee! Eskailerak igotzen dagoenean hasi, beste bat. Eta beraien gelan dagoen hasi, alkate. Urrengo egunean, joizten da kotxetik, kakatapatzen dut denak. Ueee! Eskaileak igotzen dagoenean, platano nazal batekin nurrizte egiten du atzeraka eta estendia denak. Beste bat. Eta beraien gelan Jaimito puzker bat botatzen du eta esaten du norbaitek. Zein izan da? Eta denak, alkate. Gertatzen da intxor bat, igetelefoan sartzen baizu. Jazela fritu lor bat. Eskerrik asko, Itxaso, Inar, Markel, Xanet, Niko eta Oian, txistirri ederra kontatu dizkiguzue gaurkoan. Animatuztuk ere zuen txistirriak bidaltzera eta hurrengo urtean ikusten ditugun. Eta orain, esketxaren ordua izango da. Zer gertatuko ote zaie gaurkoan gure pertsonaiei, ikus dezagun!
Amaitxo, aspertuta nago. Ba, jolastu zaitez pixka bat zure nahiarekin. Paso, kaiko horrekin nahiago bakarrik egon. Aldameneko partzelan zure adineko mutil bat dago. Egin zaitez bere laguna. Letxo pixkat ematen dit, baina... Aitatxo, atzo hitza eman zen idan frontoira joango ginela palan jokatzera. Ea ba, ez dut ikusten bazkalordurako parrilla piztera nina izela. Ez dut hamburguesarik nahi ala. Bueno, segi amarekin. Amatxo, joan gaitezke frontoira palan jokatzera? Orain ezin dut, Maitia. Azkazalak margotzen hasi naiz. Zergatik ez diozu aldameneko nesko hori proposatu? En fin, haze parea, ez dute erremediorik. Gurasoak zertarako. Nik lagun berriak egitera noa. Hola. Hola, ¿cómo te llamas? Leire, ¿y tú? Yo, Mikel. ¿Quieres venir al frontón a jugar a la pala? Vale. Ama, frontoira noa, aldameneko lagunarekin. Bai, oso ondo, baina bazkalordurako etorri, Venga, vamos. Bai, guazen korrika. Goazen, bai. Hau babua, gero esaten du ni naizela kaikoa. Badakizue, aurtengo udan ere, lagun berriak egitean, dendetan, parkean, akuaparkean, igerilekuan, hondartzan, kanpinean. Lehenengo hitza beti euskaraz, baita bigarrena ere. Primer Antelmo, honekin bukatutzat emango ditugu aurtengo guztialdiak. Plazer bat izan da zurekin aurkestea, Telmo. Plazera nirea, Irat. Ondo pasaporra. Baita Madalenak ere. Hori da, herrillo lagunean, Blaitu klubak bere lekutxo izango du. Ea bertan topo egiten dugun. Hori da, baina honen berri emango dizuegu aurrerago. Bitartean, Blaitu Mingainak.